Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz antsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko alguztiduna, zure laguntzak egin gaitzala gai, beti zuzen dena hausnartuz, zuri atsegin zaizuna, hitzez eta egitez betetzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburuaren hasiera. Jakinduria guztia jainkoagandik dator, eta harekin dago beti. Itsasoko hondarrak, euritantak, gizaldietako egunak nork zenbatu. Zeruen goi behea, lurraren zabala, itsasoaren sakona nork neurtu. Gauza guztiak baino lehen sortua da jakinduria, eta betidanikoak dira adimena eta zuhurtzia. Jakinduriaren iturburua nori erakutsi zaio. Haren egiten bikainak nork ezagutu ditu. Bat bakarra da jakintsua eta biziki bildurgarria, eta bere aulkian eserita dago. Jaunak sortu, ikusi eta neurtu du jakinduria, eta bizidun guztien gainera banatu du, eta bere esku zabalaren neurriz eman die bera maite dutenei. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Erregera jauna jantzi da haundikiro. Erregera jauna jantzi da haundikiro, jantzi da jauna indarra du gerriko. Zure aitormenak oso sinesgarri dira. Zure etxeari santutasuna dagokio jauna, gizaldien gizaldietan. Erregera jauna jauna zuekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesus menditik jaitsi zenean, ikasleetara etorri zen, eta jendetza handia ikusi zuen haien inguruan, eta idazlari batzuk haiekin eztabaidan. Jende guztia harriturik gelditu zen Jesus ikusita, eta agur egitera joan zitzaizkion. Jesusek galdetu zien, zer eztabaida duzue? Jende taldeko batek erantzun zion, maixu, hor ekarri dizut, espiritu mutua duen nere semea, harek hartzen duen lekuan lurrera botatzen du, eta lerdea dariola, eta hortz karraskaz hasten da, eta gogortuta gelditzen. Esan diezure ikaslei bota dezatela, eta ezin izan dute. Jesusek erantzun zien, hau gizaldi sinis gogorra, noiz arte egon behar dut zuekin, noiz arte jasan behar zaituztet. Ekar ezaidazue onera, ekarri zioten eta espirituak Jesus ikusi orduko astin egin zuen mutikoa, eta lurrera erorita iraulka hasi zen lerdea zeriola. Jesusek galdetu zion aitari, noiztik gertatzen zaio hori, eta harek umetandik, eta askotan bota izan du sutara eta uretara galdu nahian. Zuk zerbait baldin badezakezu, erruk izakizkigu eta lagun ezaiguzu. Eta Jesusek bai ote dezakedan, sinistedunak dena iritsi dezake. Mutikoaren aita deadarka hasi zen, sinisten dut, baino sendotuzuk nere sinismena. Jesusek jendea biltzen ari zela ikusirik, haserre eraso zion espiritu loiari esanez, espiritu gormutu hori, nik agintzen dizut, atera zaitez honengandik, eta ez sartu berriro. Espiritua deadarka eta astin eginez atera zenaren gandik, eta mutikoa hila bezala gelditu zen, eta askok hilda zegoela
esaten zuten. Jesusek ordea eskutik hartu eta altxarazi zuen, eta mutikoa zutik jarri zen. Etxean sartu zenean bere ikasleek honela galdetu zioten bereiz, guk zergatik ezin bota izan dugu. Eta Jesusek horrelakoak ezin daitezke atera, otoitz eginez baizik. Jaunak esana. Hiru gauza aipatuko dituzte gaurko irakurgaien harira. Lehenengoa, Siraken liburuaren hasiera, liburu sapientzialetako bat dugu. Hain zuzen ere, itun zaharrean baditugu zenbait liburu multzo, zenbait liburu talde. Pentateukoa, liburu historikoak, salmoak, profeten liburuak eta liburu sapientzialak, jakinduriaren inguruan hitz egiten digutenak. Nolabait ere Salomonekin halako lotura daukatenak. Eta horietako bat Siraken liburua dugu. Hain zuzen ere, ohartzen gera, itunzarrean eta liburu santuan jakinduria ez zaigula agertzen erudizioaren esan genezake sinonimoa bezala. Jakinduria ez da gauza asko jakitea edo titulu asko edukitzea edo bestek baino esan genezake olako mundu ontako gauza gehiago jakitea. Jakinduria gauza askozaz ere sakonagoa bezala agertzen zaigu liburu santuetan. Hain zuzen ere, bizitzari, gure izaerari aurre egiteko modu bat bezala, argitasun bat bezala agertzen zaigu eta esaten digu benetako jakinduria beti jainkoagatik datorrela. Eta guk jakinduri hori eskatu behar diogu jainkoari. Israel herriak ez zeukan bere ingurukoek, baino esan genezake kultura aurreratuagoa, gauza zientifikotan, edo gauza teknikoetan, edo idazkeran, edo esan genezake gauza batzuetan atzerako ere egon ziteken bere inguruko herriak baino jangoikoaren jakinduria zeukan bizitzen laguntzen ziona. Gure izaera ezagutzeko ezinbestekoa zena. 10 aginduak, Moisesen liburuak, esan genezake horiek denek ematen zioten bere inguruko herri handi eta importante horiek baino jakinduri askozaz ere handiagoa. Eta gaurko evangelioan entzun dugun kasua, Jesusek atera zuen espiritu loi bat, mutil batengandik, eta gauza pare bat aipatu nahi dituzke gaurko evangelioari buruz, esan genezake. Aurreneko gauza, beti bezala ohartzen gera, Jesusen errukia, Jesusen konpasioa, hau da, norbait etortzen zaiolarik, favoreak eskatzen sufritzen ari delako, bere bihotza beti esan genezake unkitu egiten dela. Eta Jesusek horrekin ere erakutsi nahi digu guk holakoak izaten saiatu beharra daukagula. Ez bihotz gogorrak, ez harrizko bihotz bat, beste zer gertatzen zaien inportan zaiona, baizik eta besteek sufritzen dutena, nola baitere, berak ere konpartitu nahi duena pixkat edo behintzat gure bihotzak ere halako esan genezake gertutasun hori agertzeko gauza izan daitezela. Jesusen kasuan beti ikusten dugu gauza bera. Eta egia da, evangeliotan ez direla agertzen, Jesusek egindako gauza guztiak, esan genezake, Jesusek egindakotik gutxi batzuk besterik ez dira azaltzen, baina ohartzen gera, aipatzen zaizkigun mirari gehienak hortik hasten direla. Jesusen erruki hortatik, Jesusen konpasio hortatik, Jesusen besteengan pentsatze hortatik. Eta gero beste gauz bat agertu zaigu baita ere oso importantea. Eta da mutiko horren aitaren fedea. Nola baitere, ohartzen gera, Jesusek esaten dio fedea daukenak edo zer egin dezaten. Fedearen indarra askotan aipatzen digu Jesusek liburu santuetan. Nola baitere adierazteko, nola baitere azaltzeko, beste momentu baten esaten digu fedeak egin dezakela mendi bat bere tokitik atera eta itsasoan sartzea, jakina ez du esan nahi literalki hori, baino horrekin Jesusek esan nahi du benetako fedeak izugarrizko indarra eduki dezakela
pertsonarentzako. Eta ohartzen gera, gizon horrek halako zailtasunak zituela momentu hartan, halako zalantzak, halako oztopoak sinistu ahal izateko. Eta esaten dio, humiltasunez Jesusi, halako otoitz, esan genezake, ikaragarri sakon eta eder bat. Esaten dio, sinisten dut, baino sendotu zuk nire sinismena. Hoixe da, gure bihotzetatik atera gardena, batez ere momentu zailenetan, Jesusi eskatuz, sinisten dut, baino sendotu zuk nire sinismena. Dudik gabe, Jesusek egindakoak, Jesusek esandakoak lagunduko ziola gizon horri eta biziki sendotuko zuela bere sinismenean. Egin ditzaun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan gaixori dauden guztien alde. Jangoikoak bere indarra eman dezaien lagun urkoarengan laguntza harki dezaten eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Jose Mari Aristimuño, Jose Saizar, Goiko Bordako difuntuak Bizente Barandarain eta Martin eta Julia jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zure misterioak dagokien begirunez ospatzean apalik eskatzen dizugu jauna, zure handitasunaren ohoretan eskaintzen degunak ekar dezaigula salbamena, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gore bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, bidezko eta salbagarri, guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen baidegu, fede biziz, haren piztuera itortzen eta itxaropen sendoz, haren aintzazko eta etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, Osana, Osana, santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik,
Hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki Jose Mari Aristimuño, Jose Saizar, Goiko Bordako difuntuak, Vicente Barandalain, Martin eta Julia, eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerretara, santuari zabeli zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, nahi duzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, gure gure zormenak barkatzen diogun ezkero, eta ez duten daliera eraman, gainara egarrezatu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea, jarri. Jangoikoaren bildotsa, Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deitua.
egin dezagun otoitz. Jainko guztiduna, salbamen sakramentu honetan eman diguzu mugia, izan dezagula betiko biziaren ezaugarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guziaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Bai, egia da, ez da, bai.